Hori kenduta konforme nago egindako lanarekin. Horiek guztiak aspaldian gertatutako kontuak dira. Zenbaitetan, adizki jokatu gabeaz baliatzen gara erlatiboa osatzeko. Halakoetan, partizipio adverbialari ko atzizkia erantziz lortutako formak erabiltzen ditugu. Eta, bistan denez, ekintza burutuak adierazteko erabiltzen ditugu. Orain arte ikusitako ez gain, euskaraz badira erlatiboaren pareko diren beste zenbait baliabide. Batzuetan alborakuntzaz baliatzen gara. Halakoetan maiz, galdetzailea eta erakuslea erabiltzen dira erlatiboaren ordez. Esapide horiek lantzeko jolas bat proposatuko dizuet. Gure lagunek, Mikelek, Loreak eta Olatzek, esapideak esango dituzte eta zuek idatziz jasoko dituzue. Gero, euren esanaiari buruz mintzatzeko. Zer ikusi, ure ikasi. Eguzkia nora, zapiakara. Zer pentsatu, uraxe egin behar da. Non hasi, antxe bukatu behar da. Nolako zura, halako ezpala. Nolakoa den ama, halakoxea izaten da alaba ere. Nor kapurtu, aresek konpon dezala. Hartu aldituzue, bai, ongi da. Beste batzuetan, erlatiboaren ordez, aposizioan doan sintagma bat erabilioi da. Halakoetan, maiz, bera izen ordain indartua erabilioi da. Atzoko mutila, oso ederra bera, bisitan etorri zait. Patxiren ikasleak, langile finak eurak, Erromara joan dira. Ramonesen musika oso azkarra bera, toki guztietan entzuten da. Euskara mintzatuan, askotan erlatiboaren ordez, adierazi nahi den izaki edo gaia aurretik zehazten da galdera baten bitartez. Eta gero, erakusle batez egiten zaio erreferentzia zehaztutako gai edo izaki horri. Ikusten duzu haurtxo hau? Hauxe da nire iloba Jokin. Ea, utzi ikusten? Ikusten alduzu, Mikel. Ba, horrelako bat nahi dut nik ere. Eta zuek ikusten alduzu erloju honek zer esaten duen. Ba, nik ere gauza bera esaten dut, berandu dela eta banoala alegia.